musika zer dan, ez dakit, gauza asko dira, benetan gauza asko dira. Zer egiten dudana, arnaz hartu. Arnaz hartu da segurazki egiten dudana, ez dakit, musikarekin bazegoen italiar komiko bat, Totò izena zuena, eta Totok deitzen zion Moseka, musika ordez, eta Mosekak orduan badu, nolabaiteko esan nahi erdi komiko bat bezala. Eta orduan nik alde komiko hori baita ere asko gustatu zait, betidanik. Eta komikoa edo behintzatez horren serioa. Orduan, badago puntu hori, musika zer dan, ez dakit, gauza asko dira. Benetan gauza asko dira. Eta jende desberdinak musikari buruz idea desberdina dauzka, eta kontzeptu desberdinak. Niretzat musika ez dakit ere zer dan, benetan esate ditut ez dakit zer dan. Ez dut uste entzunen menarekin zerikusirik daukan zeo zer denik, bakarrik behintzat. Agian entzumenarekin zerikusirik badu, baina ez derrigorrez. Adibidez, gauza asko idatzi daiteke musikarako entzun gabe. Gorrak musika egin dezakete, hori ez dago inongo dudarik horretan, eta orduan ez da bakarrik entzumenarekin zerikusirik duena. Segurazki musika eta poesia nahiko lotuak daude, hau da, ez dakit, nolabait, niretzat esan nahi dut, niretzat segurazki musika zerikusia dauka desioarekin, holako zeo zer. Lazkaon izan dugu Ales Mendizabal musikari, konposatzaile, sortzaile, instrumentu egile eta musika egilearekin berba egiteko aukera. Lazkaon harrapatu dugu Euskal Herrira egindako bidaia bat aitzaki. Erromatik etorri da, bertan bizi baita duela urte batzutatik. Eromatik datorrela dio berak, erre bat galdu zuen Italiako hiriburutik. Bere jaioterrira egin duen bidaiaren arrazoia jirabira tour izan da. Donostian, Bilbon, Gernikan, Elgoibarren eta Azkoitian kontzertu emanaldi bana eskaini du. Harekin hitz egin dugu guk. Ni txikitan akordoia jotzen nuen soinua, eta ikasi nuen akordoia jotzen Pepe Janti izenako lezakar batekin, Losei taldean jo izan zuna, eta Donostin zeukan, Donostiarra naiz izatez, eta Donostin zeukan akademia txiki bat bezala, edo berak klaseak ematen zituen, eta nire gurasoek 60 hamarkadan, 60 batekoa naiz ni, eta 60 hamarkadan txikitatik arratsaldean andereño baten gana eramaten induten, eta goizean akordoia jotzea, eta orduan berarekin hasi nintzen ni musikan. Orduan, ez dakit alde batetik ikustea, nik uste dut hor zerikusi handia daukala baita ere erraztasun bat izatea bezala. Nik garai hartan kantu bat entzun eta jo egiten nun. Eta orduan zuzenean. Eta orduan nik uste horrek sortzen zuen nolabaiteko, begira, zuk hau jo elzazezu, eta jo beste kantu hau, eta jo beste kantu hau, eta nik uste pixkat hortik hasitzala. Hau da, gero nolabaiteko jendearen miresmenura horrea bihurtu zen arazo bat. Arazo gaina nahiko goiz bihurtu zen arazo bat. Ja, 11 urtekin, 12 urtekin hasi nintzen benetan, esaten, hau zer da, ez? Iaia zirkoko personai bat bezala, jo hau, eta jo bestea, eta edo kantu bat egiten zuten momentuan melodia bat, eta jo melodia hau, ez? Eta horren hortik hor benetan asko nolabait bildurtu edo egin nintzen, eta esan nun, hau beste modu batean egin barko dut, ez? Eta utzi nun, baina segurazki zaletasuna hortik da, Nik partiturak idazteari utzi egin nion, pentsatuz ni jonki bat nitzala.
eta jonki bat, hau da, heroinomano bat bezala, ez? Osea, gure generazioan horren beste heroinomanota izan da, eta ni momentu batean pentsatu nuen, 86an pentsatu nuen nire olako zehozer nitzala, baina idaztearekin. Eta orduan, erabaki nuen musika idazteari, ez idaztea erabaki nuen. Baina bai urte askotan musika idatzi izan dut bai. Ez idazteak ez du esan nahi ez egitea. Baizik eta ez idaztea, nire ustez musika idaztea esan nahi du beste bati proposatzea zer egin nahi duzun, edo zer egin alduen olako zehozer. Eta orduan nik uste dut horrek baita ere esan, bueno, nik zergatik proposatu behar dio beste bati zer egin behar du. Egin dezala nahi duena, edo junda behilat siesta bat egitea benetan, segurazki nik proposatuko dio dana ez da horren interesgarria izango, bere siesta bezain interesgarria izango. Eta orduan, momentu baten esan, bueno, zertan nahi naiz bestei proposatzen. Nik zehozer badut esateko nik esango dut, ez bestei proposatu. Hay mucho hoy. Nik uste du musikan beti gertatu dela, badago errastasun bat estiloak sortzeko. Eta badago errastasun bat baita ere estilo horiek defendatzeko, eta estilo horiek ez diran beste estiloak baita ere gorroto egiteko. Orduan, adibidez, ez dakit, heavy-xa edo heavy-a gustatzen zaion bati, ez zaio gustatzen hard, ez dakit, beste hard rock beste zea bat, edo ez zaio gustatzen ez dakit zer, eta nik ardea ez dut hori izan, osea, nik izan den niri estilo desberdinak gustatu izan zaizkit, eta orduan ez daukat, orduan esperimentala niri iruditzen zait, bihurtu dala baita ere beste estilo bat. Eta nolabait musika kontemporaneoa bihurtu zana bezala. Osea, ni hasieran urte askotan nik egiten duen deitzen zara musika kontemporaneoa. Eta gero orain batean konturatzen naiz jendeak esaten duela musika esperimentala. Edo bertze musikak, edo beste musikak, edo musika berriak, edo ez dakit. Hori ez da benetan nire arazo bat. Osea, estiloarena nik ez dakit zer egiten dudan, eta bereziki ez dakit bihar zer egingo dudan. Osea, esan urrengo gurean zer egingo dudan. Eta orduan nahiago eta estiloa beste batek egin dezala, eta gero esan nire estiloaren izena beste batek eman dezala edo. Esperimentala ez dakit, niri iruditzen zaite esperimentatzea ez dakit ere zer den. Segurazki esan nahi du arau batzuk jartzera eta joku batzuk egitera jakin gabe zein izango dan helburua edo resultadoa edo, ez? Baina nire ustez gauza hau beti gertatzen da. Hau da, nik baldin badakit oso ondo bakarrik nota bat egiten la bat pianoan, la bat, horrela, eta egin behar dut la hori, egiten dudan eta egiten ditut 500 aldiz, la hori 500 alditan desberdina izango da. Orduan ez dakit, nolabait alde batetik konsideratu alduzu esperimentala dela, zeren ez dakizu urrengo 376. la hori nola aterako zaizun, eta bestalde konsideratzezukezu ez dagoela inongo esperimentaziorik, zeren eta badakizu la bat egingo duzula 3 segundu eta erdikoa.
Ez dakit, nik badut talde bat, Kurbakiosa izena duna, 2 persona gara eta egiten dugu soinua mugimenduan. Eta arduan egin dugu kontzertu asko bizikletatan, eta konturatu gera, adibidez, zakurrak gure oso jarraitzaileak dira, alde batetik, eta asko gustatzen zaiela, benetan, eta gero, eta baita ere zaharrak, baina bereziki, nolabait burua galduta dutenak, baita ere, eta orduan, ez dakit, agian, hori diran, jendeak zer esatu ez dakit gauza desberdinak daude, jendeari askotan ideia gustatzen zaio, agian musika gutxiago, edo alderantziz baita ere gertatu alda, gustatzea, niri asko gustatzen zait jendeak ez etortzea kontzertura etorri behar duelako, hori baita ere, baizik eta nolabait sorpresa izatea. Orduan kalean gauzak egitera, edo normalki etorriko ez litzateken persona bat iristen bada, ustez hori hor interesa handia dago. Zeren jende asko ez daki pentsatzen du gauzat ez zailo atsegingo, baina gero batean aurkitzen denean esaten du, zer dago, eta ikusten zu horko sorpresa hori, ez? Eta Kurbakusean askotan ikusi izan dugu hori bizikletan jinjun, 12 voltioko pila bat, autoradio bat, eta batean jendea piezak espreski eginak, eta jendea birakan hundikan datortzen du hau zer da hau, eta interes hori, ez? Orduan, beste gauza eta agian persona hori litzake jungo, antzerki batea edo areto batera, musika esperimentaleko kontzertu bat entzutera, baina gero kalean entzuten du eta gustatzen zaio. Hemen egin genuen kontzertu bat oso interesgarria hemen Lazkaoko piztinan eta Urrazpian, eta jende asko etorri zen, piztina jendez beteta zegoen eta oso kuriosa izan zen Urrazpian, eta hori entzuteko badibidez belarriak izan behar dira uraren azpian, baina egin izan ditu kontzertu asko gauzak mugitzen, egin izan ditu kontzertu asko adarrekin, edo kontzertu batzuk adarrekin, egin izan ditut bizikletan, motoan, kotxean, oinez. Musika beti dago hor, musika ez da zertan egin behar. Musika ez da benetan ez da zertan egin behar, nik uste dut musika egin behar da, gertatzen da musikak egin dezakena da, zuk kontzientia izan dezakezu musikaz momentu horretan. Baina musika egiteko ez da zertan, musika izateko ez da zertan musika egin behar. Musika beti hor dago. Beti hor dago, eta edozein momentutan dago. Eta bereziki humanoak egiten ez dutenean, baita ere musika oso interesgarria da. Nik badut poema txiki bat, esaten duena amosega bella sotakue quando dormono i musici. Eta horrek esan nahi du musika, edo moseka, totok esaten zuen bezala, moseka ederra da ur azpian eta musikariak lo daudenean. Eta horrek, musikariak lo daudenean, musika jarraitzen du. Kurioso batzuk esan zuen musika entzuten zuen, eta egin dituzu gesto batzuk, hau da, beti pentsatu duzu musikan behar duela gesto bat eta zehozer egitea. Baina gesto hori egin gabe, hor dago musika baita ere, eta musika izan daitekelako nolabait entzumenaren eta pentsamenduaren kontzientzia nolabait.